Guretzako, gizakiontzako, itsasoak emoten duzkusan elikagaiak beti izan dire garrantzitsuak. Paleolito aroan, sasoi batzutan, txirlak, ostrak, lapak, magurilloak, esan leike oinarrizko baliabide izan zala. Aztarnetegi askotan agertzen dira molusku honen oskolak edo maskorra. Asko. Ize bost urte izango dire, grabatu nebala bideo bat, zue egiten itsasoak ekarten duzen ondakinekaz. Sasoi aretan erabili neban kojinete izen zan lapa bat, lapan oskola. Eta bideo aretan azaldu neban zelan hartu lapa bat, ba, eskuaz, bakarrik, errabita barik, eta zelan erabili gero kojinete moduan ez erretzeko. Oingo bideoan erabiliko dotatzera kojinete moduan lapa bat, baina alde aurra erabili biherrien barruko aldie, okeladekien leku erabili biherrien, erabiliko dut beste, kanpoko aldie, puntu, alde gambila erabiliko dut. Eta honegaz jarraituko dut, ba, latro buru motzakaz eta kojinete gambilakaz. Latro arruntagaz, horan, ba, punta dekiena buruan, erabiliko neuke holantxe erabiliko neuke lapa. Hola, barruko alde. Baina, geur, hoxe da latro buru motz, orduan, honegaz, erabiliko dut holantxe. Lapa hau, ikusten da moduan, zenbak ditute dau, eta honegaz nahu iten frogak ikusteko ia zenbat aguantetan dabe, zenbat frizino aguantetan dabe, hemendik ikusten nahi ezeran apurtxu bete arreta dagoela. Suposatzen dut egingoa aguante egingo deuela. Lapa bat holan erabiltzeko, lapa egon behar da, hola hemen eskuen, egon behar da holan ikin. Eta holan egiteko ba, presinua berantza. Ba, egotu horrezko eta durie. Hemen mentajie da lapak ez deuela erretzen, niko izla dut dira gelditzen da, horan aldre bez egon ezkero. Ezi gabil, ia gerotzen gara espadoa edaz. Egaz joan da, baina uste dut ikusi dela. Atzera ingo, ez da ikusten bideoan txingarra. Thank you.
Eta oin, ba, botako dut, oin botako dut ona.